Zuan eta jolasa zer? Beti du jolasa, baina. Bitu. Ez dakit. Bagian nik zerbait badakit, Bai, Zuzu jolasa gaur ala? Jakin, ni gaur sorpresak ekarri ditut. Ala! Sorpresa asko, bai. Guretzat? Baina sorpresak afal ostean datoz, Bai. Ba, guazen afaltzera. Faltera? Bueno. Ja, bai, hemen ja, postra oso goza, baina zer, Ja, sorpresa edo zer da. Sorpresekin hasiko gara. Bai. Bai, venga, aritzekin hasiko gara. Vale. Venga. Kaixo Potxolo, egu berrion, familiakin disfruteu, gorek esaten zuen bezala, betidanik izan ez bada, betirako izan ari ja. Esko maite zaitut. Aritz, maitia eguerrion. Gure txeko atia zabal-zabalik dakazula zutzako, maite izugula eta lastrante. Hola, Aritzi. Hola, Gaztana. Hemen gauz, zure bi mutilak, zure jarraitzaian dienak, oso arro gauz egin dozun bide guztiagatik, eta... Zenbat antzoki eta zenbat esena toki gainean itugu, eta ze postazionagaz eta ze adoptazen duegaz. Bizierti baino gehiago daragu elkerri guantetan, da beti zabiz neure abeslari pribau izeten, benetan be eskerrik asko maitetu dela, urte askotako izeti. Bakizu asko gutxutela, ia laukatu gaz urte askotarako zitzen dugun. Uste dut lagunen arteko proiektu superitz bateko gure. Aritz, lastana, orain dugu goratzen dut txikia zingunean nola esaten zenigun nagusitan lehoia izan nahi zenuela. Eta gero handi gutxira esaten zenigun musikaletako aktorea izan nahi zenuela. Jarraitu ametsak eukitzen, jarraitu amesten, asko maite zaitu lastana. Agor. Kaixo, Aritz, lastana. Badakizu kalaska, ez dala nire erabeko jentiaren txan. Baina, zu ataratzen zarenez, neko soztura ikusten. Gustora, zu ikusten, anete ikusten, nena uste dut gaztetu dut nizela kalaska ikusten. Musu bat ez da familia guztien. Ai, eskerrik asko dan hori. Ni asko gutzuet, benetan. Bai. Ane bai, zure txanda da. Hola, Ane! Beitu hemen junto gaz familia dana, zuri besarka da handi bat emoteko, eta esateko oso posiga zeiten dozun danagatik. Hane, besarka fotolo bat, eskerrik asko iten zabizen guztiagatik. Gabo zoriontzuek pasau eta badakizu beti, imaiko hori. Anepe, badakizu asko maite dutzugula, oso arro gauzela zutaz, eta gaitzeatzen bide luze honetan horregungo garela zuren doa. Ondela denpor asko esaututen garala, eta zebez, momento superrona pasaduz batera, espero horren izetie betirako, gabon superronak pasa, bizotzez, disfrute pilo bat, merezizu, bale? Asko gutxut. Bueno, orain jan ez ugaz, zuri bebai, pasale. Polita! Polita! Mila esker behar nire lagunek, familia eta zamiri ere. Eta zuretzat ez dago sorpresarik? Kaixo, zier, txoritxo batek esan dit, gaur kalaskatza dela opariak ematen, eta gira esaten dago harrituz, zueti zaude asko emateko prest, oparitzeko eta maitasuna zabaltzeko pasatzen zareleko guztietatik. Eta, bueno, horregatik bideo txiki hau bidali nahi nizun besterik gabe sorpresa txiki bat egiteko eta eskertzeko guzti hori. Merezi ezulako, mila goxo, hor! Ze polita! Musu bat ere loreari, Bai, musu bat lorea. Bat.